Kaixo, Andoni Mujika naiz, Elgoibartarra, eta 28 urte ditut. 8 urtekin tronpia jotzen hasi nintzen, eta 2004an Bilboko musika bandan kolaboratzen. 2010an plaza lortu naban, eta urte ederrak izan dira ordundikan. Bilboko musika bandan 125 urte honetxetan anekdota asko egon dira, baina nik bat bai goratzen dut alde batetik ez dalako bandiantzat ohiko estenato gisa, eta beste alde batetik ni realzalia izan da ez nabalako lehengo aukera bezala eukiko, baina San Mameseko futbol zelaixan joven dunean benetan ikusgarri izan zen bandiak zela zona usaban. Jotzeko aukeratu duten musikia Beethovenen 3. sinfonixako pare bat pasarte dira. Pasarte honetxek trompa 3 tiantza daude idatzitxa, eta neri bakarka baino gehiago taldian jotzia gustatzen jatanez 3 ahotsak grabatzia pintza dut. Ia gustatzen jatzuen. Ikusi duzuen bezala, ez da berdina bakarka ero lagun artean jotzia. Horregatik desiatzen gaude berriz elkartuta musikia elkarrekin itxeko. Ondo izan, zaindu, eta ia laster elkartzen geran. Agur!